Sortzea edo ere kontatzen duela, ez duela sortzen den idazle bat, edo zer idazle bukazio dukitzea. Zenbat idazle, hainbat bukazioetako dira eta hainbat genesi edo sorrera izango dira. Baina bera kontatzen du bera nola bihurtu zen idazle. Nola antzematen zuen beroetan bukazio hori. Eta badu momentu bat nahiko gailuetako bat da, eta oso eskizio egiten du zeune errenbazioa bizituak bere ofizioa buruz. Eta horrek batera jakina biografia kontatzea jarrita familiaren konstelazioa ez da. Hasi aitona monetatik eta bere bi emaztetatik pasatu eta zenalabaen arte horrek zerkotatua badu eta gurasoekiko harremana jakina ez da. Egitarekiko ezin elkartuak edo ezin elkarri emoteak eta amarekiko konfliktuak olako zertzela da psikoanalitiko batekin edo ematen ditu. Horretan benduko nuke da gura zertzat duan horretan ez dakit ez baikara iritsi eta espero lusan ziziztea jaren horretara, baina baduela begirada xamur bat ez bere bizitzari buruz niri alagiten dut zaitez. Ez dakit badagoako norbere guraikiko baketze edo adiskietzea nik somatzen duten, ez dakit irakliko guztiek somatzen duten, agian berezkoa du hori usterrek ez begirada hori, esango dut ez dela batzutan hartzen da begirada hori. Beti nola baita tragedia guztien ondarrean beti badagoako arrasto humano bat edo ongina izango bat,